itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundu hau, munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna ginenean erreza zirudien erreza zirudien dena eta aldendu nahi genuen horrezetatik uste baino gertuago gaude jadanik kaleak aldatu dira oharkabean beste norabait begira geundenean etorkizuna ginenean erreza zirudien erreza zirudien denak etorkizuna ginenean erreza zirudien erreza